egun kokatu egingo naz. Lehenengo eta behin eskerrik asko, guri jardunaldi antolatzeagatik eta lehenengo eta behin jardunaldi antolatzeagatik. Eta bigarrenik, Euskal Herriko Unibertsitateko argitalpen zerbitzuari hemen egoteko aukera eskaintzeagatik, ezta? Baita be, zoriondu egin nahi zaituztet, 59 gehi bat, 50. uda ikastaroak, 59 urte bete dituzuelako, ezta? Eta horiek esan da, bestearekin hasiko naz. Komunikazioaren edo hitzaldiaren izenburua UPVHUko argitalpen zerbitzuaren ekarpena Unibertsitate Jakintzaren komunikazioan, lehena, oraina eta erronkak, eta ni Eli Alberdi naz, bertako zuzendaria. Aurrerutz. Edartu, GUP, UPVHUko argitalpen zerbitzuak aurten izan dugu zer ospatu. 40 urte bete ditugu, eta ez dira izan 39 gehi bat, 40 baino izan, 40 baino. Urtarrilean bete duguz, 40 urte ezagutza argitaratzen. Horrela, 40. urte hurren hori ospatzeko argitaratu dugun liburuzkan, alde batetik euskeraz, bestetik gaztelaniaz, elebitan, horrela esaten zuen gure unibertsitateko errektoreak, Eva Ferreirak. Ohikoa da, eta beharrezkoa ere bai, noski, unibertsitate kontzeptua liburutegiarenarekin lotzea. Baina liburu kontzeptuaren ikuspegi zabalago batek, unibertsitatea liburuak sailkatzea eta zaintzea bezain zoragarria den beste ekintza batera garamatza. Nora edo zertara, liburu horiek argitaratzearen ekintzara. Eta horretan jardundu gure zerbitzuak 40 urtez. Urte hurren hori ospatzeko, bi terminoren batuketatik trukatu, gehi hartu, trukartuz terminoa sortu dugu. Hemen daukaguna. Horrela, aprilaren 23an urtero ospatzen den liburuaren nazioarteko eguna aitzaki eta arrazoi hartuta, horren inguruan trukartuz izeneko ekimena jarri dugu aurten martxan, eta uste dugu hori be geratzeko etorri jakula. Horrela, ekimen horretan, astebetean geuk UPVHUko argitalpen zerbitzuak argitaratutako 500 liburu oparitu ditugu. Eta ez horren beste, baina bai 80 liburu inguru trukean jaso dira, aste horretan horretarako jarri diren mailetan. Bestalde, eta hobeto ikusteko 40 urte horietan zertan jardun dugun, urten bideotxo bat egin dugu argitalpen zerbitzutik, eta hoxe jarriko dut, berton ikus dezagun. Hemen txegon da, hoxe da. Hitz bat sortzen da, aurretik ideiaren bat egon delako. Eta ideiak ateratuz, letras letra hitz multzo bat sortzen da. Esaldi bat, paragrafo bat, liburu oso bat sortzen da, milaka liburu ezberdin. Bakoitza estilo eta formato ezberdinekoa, denak bakarrak. Horietako bakoitza irakurle bakoitzak berariaz egina izan da. Milaka ideia, milaka liburu, eta beste horren beste irakurlerentzat. Argitalpen bat idazteko ideia sortzen denetik argitaratzen deneraino egin behar izaten zaizkion ukituak zenbaezinak dira. Aldagai batzuk ezagututa eta beste batzuk ezagutu gabe hasten den prozesuak egileak ditu iturburuan edo sorreran, eta argitalpen zerbitzuak egingo duen lana amaierako muturrean. Euskal Herriko Unibertsitateko argitalpen zerbitzuaren eginkizuna da gure unibertsitateko ezagutza arlo guztietan materialak argitaratzea. Horrela, ezagutza zabaltzen dugu. Horrela, unibertsitate eremua osatzen dugun guztion eskura jartzen dugu ezagutza argitalpen formatuan. Irakaskuntza eta ikerketa argitalpenen bidez elikatzea da gure helburua. Ezagutza arlo guztiak 5 jakintza arlo handietan antolatuta ditu argitalpen zerbitzuak. Zientzia esperimentalak, osasun zientziak,
artea eta giza zientziak, gizarte eta lege zientziak eta ingeniaritza eta arkitektura. Aipatutako 5 ekintza arlo horien arabera antolatuta dago gure argitalpen kontseilua ere, eta kontseilukideak dira dagokion ezagutza arloan argitalpen bidezko kudeaketa zaintzen duten pertsonak. Gure argitalpen zerbitzuak 1992an hasi zuen bere ibilbidea, eta ordutik hona eraldatuz joan da. Orduan, zenbait pertsona izan ziren proiektua abiarazi zutenak, eta hainbat izan dira gurpilenek martxan jarrai dezan bulkada eragin diotenak. Ibilbide horren emaitza dira gaur egun daino gure erregistroetan ageri diren 496 argitalpenak, liburuak eta aldizkariak kontuan hartuz. Horren artean, 36 eta bilduma eta 20 aldizkari ditugu martxan. Horretaz gain, urteroko egutegiak, taula periodikoak edo munduko hainbat lasterretan egindako kongresuetan zintzilikatzen diren postabak ere gurean inprimatzen ditugu. Punta-puntako lanak argitaratu ditugu. Horren adierazgarri dira gure lanek jaso dituzten sariak. Guztira 14 lan izan dira sarituak. Aipatutako sariez gain, gure hainbat aldizkarik, seriek eta bildumak Fezitek Amekaren eta Oneren laguntzarekin antolatzen duen akademiako edizioaren kalitate zibilioak jaso dituzte. Bereziki, euskaraz eta gaztelaniaz argitaratzen ditugu lanak, baina ingelesez edo argitaratu ditugu liburuak, eta frantsesez, italieraz, latinez, portugesez eta alemanez ere bai. Baita grekozko edo errusierazko tekstuak dituzten liburuak ere. Pizten duten liburuak, ideiak argitzen dituztenak, ikasteko grina sortzen dutenak, harrapatzen gaituztenak, ezagutzara hurbiltzen gaituztenak, irudiena berpizten dutenak, bihotzera iristen diren liburuak. Euskal Herriko Unibertsitateko argitalpen zerbitzuak gozien egiten du hori guztia. Atea jotzen duten ideia guztiei forma ematen die. Hitz bat sortzen da, aurretik... Bueno, hortxe gaude, liburutegiko lehenengo solairuan. Liburutegiko eraikineko lehenengo solairuan. Lehenengo solairuan argitalpen zerbitzua, 0 solairuan erreprografia. Zen argitalpenez gain, erreprografia zerbitzua ere eskaintzen dugu. Aurreruz goaz, sorrera, 1981 abenduan, dagoeneko UPVHun ikusten zen argitalpen politika bat esartzeko behar izana bazegoela. Eta horrela, ordungo ikerketako errektore ordeak politika hori esartzeari buruzko eta behar izan horri buruzko lehendabiziko dokumentua idatzi zuen. Dokumentu horretan esaten zen, UPVHuk argitara zitzakeela, errentagarriak ez izateagatik, behar bada beste argitaletxeei interesatzen ez jakezan ez zitzaizkien lanak. Baita ikusten zen, gure eskoletan, fakultateetan, irakasleek, ikerlariek egiten zituzten lan horiek, argitara eman genitzakela, eta gainera, barruan, irakasle ikertzaileek, erabilera eman ziezaketela, hau da, irakurriko zituztela, lengoarekin lotuta. Eta horrela, eskuliburuak eta testuliburuak ikusten ziren argitaragarrienak edo horiek behintzat argitaratuko zirela ikusten zen, eta baita lekua izan zezaketela askotariko beste argitalpen orokor batzuk, ezta? Memoriak, ikasleentzako gidak, marketingean erabiltzen dugu zen, panfleto, folleto eta horrelakoak eta abar. Eta orain dela 40 gehi bat, kasu honetan 1991 dokumentua sarinaz eta dokumentu hartan ikusten zen bebai, euskara sortutako materiala orduan gutxi urria izan arren kopuru horrek gora egingo zuela hurrengo urteetan. Eta horregaz lotuta, euskal ikasketekin lotutako ikasketa planak ezarrita zeuskaten unibertsitateekin ere, nonbait loturaren bat izateko aukera izan zezakeela unibertsitateak
zerbitzu honi esker. Eta hori guztiek esan da, 1982ko urtarrilaren 19 ospatu zen Gobernu Kontseiluan eman zitzaion oniritzia argitalpen zerbitzua sortzeari. Jose Luis Ramidezen orduan ikerketako errektore ordea, lehen besan dut, eta aztergaien zerrenda hartako 9. puntuak honela zioen, ez da UPVHun argitalpen politika baten behar izana, eta behar izan hori idazita zegoen dokumentua Ramirezek defendatu zuen, eta guztien oniritzia eman zitzaion. Eta bertan onartu ziren argitalpen kontseilua osatuko zuten lehenengo kideak ere. Jarri egin ditut, ze gaur egunengo kideak Gidor eta Abar onak bazarete, ordungoak ez ziren makalaketa. Aurten lehenengoz izan ditu dokumentu hauek eskuartean, 40 urte egin ditugunez, historia apur bat ikusteko, ez da. 3 arlotan zeukan orduan argitalpen zerbitzuak bere ezagutza hori zailkatuta esan dezagun, eta hauek izendatu zituen ezagutza hori horren zaindari bezala. Giza zientzietan Luz Michelena, Julio Caro Baroja eta Ramon Martín Mateo. Zientzietan Jose Maria Macarulla, Emilio Aparicio eta Emilio Barbera. Eta ingeniaritzan Jose Maria de Askotxea, Ricardo Álvarez eta Jose Maria Apraiz Barreiro. 9 horiek izan ziren lehenengo argitalpen kontseilua osatu zuten kideak. Gaur egun, oraina, gure argitalpen produzioak, gaur egun liburuak, aldizkariak eta beste mota batzuetako argitalpen batzuk hartzen ditu barne. Beste argitalpen batzuk esaten dudanean, erakundeko argitalpenak, bai? Edozein formatutan, edozein euskarri dela, bai paperean, baita digitalean. Eta produkzio hori gu geuk barruan honako atalauetan daukagu sailkatuta. Gurera etorten dan lanari, edo lana, sailkapen honen arabera sailkatzen dugu. Unibertsitateko testuak, serieak eta bildumak, jardunaldi, kongresu, sinposio, hitzaldi eta omenaldietako aktak, multzo horretan hori guztiak ditugu, monografiak, erakundeko argitalpenak eta aldizkariak. Honela sailkatuta daukagu eta gure webean sartzen basari ebe, bakoitzari dagokion formularioa betetzeko esaten diegu egileei, zeren mota bakoitzeko lanak baditu bere xehetasunak, bere ebaluazio prozesua eta abar. Gaur egun 11 serie ditugu martxan, hemen jarri ditut 11 horien izenak, arte testuak, ekonomia eta enpresa eta abar. 18 bilduma, Anejos de Beleia, Colección de Estudios Internacionales, ZIO, Zientzia irakurle ororentzat, Mikel Laboa katedra, hau da hizkuntza bietako biak irakurri ditut, eta abar, 18 horrela. Eta 21 aldizkari, 21 horietatik 3, apur bat kolore marroiz markatu ditudanak, guztiz euskaraz. Ekaia, Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia eta Teknologia aldizkaria da horietako bat, Tantak da beste bat, eta Gogoa EHUko hizkuntza ezagutza eta komunikazio aldizkaria beste bat. Gainerakoak guztiz gaztelaniaz edota elebitan edo zati bat euskaraz esan dezagun. 3 guztiz euskaraz. 40 urteko ustari begiratzen badiogu, urtero kudeatu behar esaten dugun volumena ikaragarria da. Hau da, guk ezin diegu, guk euskarako lanak zuzendu egiten ditugu, aldeko txostena ematen dugu, edo kontrakoa eta egileek zuzendu behar esaten dituzte. Ez du izaten astirik, euskarazko lan horiek egin dituzten egileei, euren euskara maila nola hobetu egiteko. Zeren egunerokoa volumen honek jan egiten digu. 2021-ari erreparatzen badiogu, hau da, iaz, 303 lan argitaratu genituen. Astelenean izan genuen argitalpen kontseilua, eta bertan, aurkeztu genuen zeintzuk izan ziren, iaz 2021-ean argitaratu diren 303 lan horiek. Gure erregistroi begiratzen badiegu, 4.686 lan argitaratu ditugula esaten didate. Argitalpen instituzionalak alde batera utzita. Hau da, bakarrik ISBN, ISSN eta horrelakoak dituztenak. Argitalpen instituzionalak alde batera utzita. Eta horietatik,
lehenengo 11 urteko epealdiari, 1982-82ko epealdiari, 381 dagozkie. Hau da, beste 4.000 eta pikuak, azken 40 urtetan argitaratuak dira. Ederto. Aurtengo guzta hausia izan da, Unibertsitateko eskuliburuak 19 izan dira, serie eta bilduak 18, monografiak 59, aldizkariak 34, argitalpen orokorrak 150 eta berrinpregimaketak 23. Hortxe daude gure 303ak. Hizkuntzari erreparatzen badiegu, 1983tik onantzako datua jarri ditut, hasierako urte haietan 171 inguru gaztelaniaz argitaratzen zen, da 122 inguru euskaraz, gainerakoa beste hizkuntzetan, bereziki ingelesez, baina lanak argitaratu ditugu, bideoak esaten duen moduan, portugesez, italieraz, alemanez eta abar, eta iazko urteari begiratzen badiogu, lan horietako 152 izan ziren gaztelaniaz argitaratutakoak, 154 euskeraz, 3,5 gainerako hizkuntzetan. Horretaz gain, egunerokoak eskatzen digu gure serie bilduma eta aldizkariek kalitateko irizpide batzuk betetzea. Zertarako, egileek gurekin argitaratu nahi izan dezaten. Hori horrela izanik, gure serie eta bildumetako batzuk, CAPQ, zigiluak lortzeko baldintzak betetzen dituzte. 4 serie eta bildumak izan dute zigilu hori 2017-21 tartean, epealdian, eta aurten 2022an beste 4 ezin du izan, baina 3 berriztu egin dute eta batek lehen da bizikoz lortu du. Asteleneko emaitza, behin betiko emaitza. Hau da, 4 zigilu izateari eutzi egingo diogu beste 5 urtez, 2022tik 27. Atzo bertan, maketaziora esan nuena, honei mantendu 2022ko ustailak 25etik aurrera zigilua jartzen jarraitu behar diegu, ze ustailaren 25ean iraungitzen ziren zigilu horiek. Zigilua berriztu eta lehenengoz lortu duten izenak hemen ditut, baina aurrerantz noa. Era berean, aldizkariek ere, kalitate irizpide batzuk bete beharra izaten dute, eta gure 8 aldizkarik, Fesitek, urtero ateratzen duen deialdi horretako zigilua daukate. 2022an 8 aldizkari hauek daukate zigilu hori. Rankinetan zelan kokatzen diren gure aldizkaria jarri ditut, hor dago taula, baina bakarrik 2 datu emango ditut. 5 aldizkari ditugu SJR datu basean, eta 9 JSR-ean. 2 izan ditugu iaz arte, aurten, azken datuen arabera, 7 gehiago ditugu JSR rankinean. Beraz, 2 gehi 7, 9. Eta beste zenbait datu kurioso edo bitxi, aurten berton, ez dagoen aurten, 2021an azken memoria begiratuta. Eguneroko lan horrek zer eramaten digu. 2021an adibidez, 10 aurkezpen egin dira. Guk argitaratutako lanen 10 aurkezpen. 7 azokatan egon gara, bereziki Durangoko azokan. Euskara zerbitzuko gure lankideekin batera, Makasaga eta abar. Sari bat lortu dugu, Unibertsitate edizioaren sari nazionala lortu duen liburu hau, Mujeres de Vanguardia, geuk argitaratu dugu. Eta 13.400 ale inguru saldu ditugu 2021an. Gure biltegia, bideoan agertzen den horretan, errektore ordeak berak junkale galdetu zidan zenbat liburu ditugun, 260.000 liburu inguru ditugu, inventario urtero egiten duguta. Eta hori da azken inventarioko zenbakia, eta aldizkariak 18.000. Atzerrira salmentak eta arpidetzak, asko. Aipatu nahi dut, 2020ko abenduan, Tokyo National Institute of Japanese Languageek Luis Michelena bildumako 15 erosi zituela, eta nazioarteko hainbat arpidetza ditugula, hala nola Australia, Kanada, Alemania eta abar tokitara. Eta aurrera begirako erronkak, volumenari eustea da gure erronka nagusia, horretarako bidea jarrita, ze volumenari eusteko nahitaezkoa zaigu punta-puntako lanak argitaratzen jarraitzea, hau da kalitateari eustea, erronka ikaragarria da egunerokoan bizirik irtetzea, hau da argitalpen prozesuen kudeak eta guretzako erronka ikaragarria da,
era eraginkorrean eta ondo kudeatu behar dugulako, eta gero sarbide irekia ere, beste erronketako bat da, zeren balen esan duzuen moduan, zer kobratu, zer ez kobratu, eta egileia, diru laguntza direla tarteko, bai ministeritza dela edo beste bat, baldintza batzuetan argitaratzea eskatzen dietelako lehenengo egunetik hasita, edo 0 egunetik hasita. Eta besterik ez, segun txanda. Mila esker, zuena daita. Bai, nik galdetu nahi dizu, astu baino bere, Bai. horrek batu dituzu... Ia, grabatzeko omen da. Ia, galdera zuzena eta hausnarketa Gidorrentza zenik liseriketa digestio astirokoa naiz eta gero hausnarketa Gidorrentzat. Baina galdera zuretzat, Elisabet. Orduan, eta oroar, igual egun osorako. Galdera? Bai. Euskarazko unibertsitate jakintzak galdera da, beharko lituzke zigiluak, beharko luke ebaluazio hain estandarizatuta dauden eredu horiek beste hizkuntzetan, gaztelaniaz eta ingelesez, beharko genuke hori eta horrekon egingo liguke edo ez dakit. Hori iruditzen zait, egongo diren mai guztien ponente askorentzako galdera bat izan litekela, eta orain dator hausnarketara eta Gidor pixka bat zeuretza bebai. Claro, unibertsitateko jakintzaren komunikazioa nik ikusten du zorionez gaur egun halako esparru edo sistemaren bat lortu dugula euskararentzat, hainbat urteren poderioz, berdin dit, 50 edo 30 edo dena delakoa. Sistema horretan, bakoitzak bere ibilbidea egin du, bakoitzak, eta gaur hitzaldian, bakoitza bere etxekoa komentatzen du, ezta? Baina igual aurrera begira, pentsatzen hasi behar duguna da, pixka bat gehiago elkarrekin. Sistema hori lortu dugu, eta horrek aurrera jarraitu dezan, magnitude handiko mundu honetan, agian elkarrekin zerbait hitz egin behar dugu. Horretan ari garenok elkarrekin zerbait hitz egin behar dugu. Ez bakarrik momentu batean hitzarmen bat sinatu, puntuala izan daitekena, baizik eta estrategikoak izan daitezken hildoetarako moduren bat sortu, plazak sortu, elkarrekin hitz egin dezagun. Eta ikastaro hau izan daiteke, edo jardunalde hau izan daiteke aukera bat, eta esan nahi nizuna Gidor da, azkenean ueuk, aurrera begira formatu berri horietan, bera bakarrik pentsatu behar du. Edo, igual, ez dakit, formatu berriak ez da bakarrik ueuki asmatzen duen, ala ez duen asmatzen. Agian, hori, elkarrekin agian hobeto, ez dakit. Uste du galdera izan dela, euskaraz argitaratzen ditugun lan horiek zigiluen behar izanik daukaten, ez da? Zigilu edo sistema bat behar dugun, nik ez dauka zalantzarik baietz. Guk barrutik ikusita, ez da? Arrakastarik gehien daukan aldizkarian, hau da, gure aldizkaririk onenean, IJDB da, gure aldizkaririk onena, International Journal of Developmental Biology. Artikuluak lortzea kosta egiten da, baina besteetan gehiago kostatzen da. Argitaratu behar dugu, jenteari ezagutza zabaltzeko, baina argitaratu egin behar dugu, eta zeinek nahi du, eta zergatik nahi du, gurekin argitaratu, zergatik aukeratzen gaituzte. Normalean, kurrikulunean, ondo datorren lerro bat izateko, ez da? Denok nahiago dugu ondo kokatuta dauden aldizkarietan argitaratu, ondo kokatuta ez daudenetan baino. Beraz, ez dauka zalantzarik, euskarazko gure 3 aldizkariek ere, tantak ekaia eta gogoak, kalitatearen berme, mota horretako berme horiek behar dituztela. Era horretan, ikusgarriagoak izango dira, jendeak hortxe argitaratu nahiko du, ni neu hasita, zemamena bidali beharrean puntako matematikako lana
ekaiara behar bada bidaliko dut. Eta gaur egun ekaiara ez ditugu bidaltzen, ni neu hasita puntako matematikako lanak, beste toki batzuetara bidaltzen ditugu, izan akreditazioak, izan gure kurrikulunak izan hartuko duen argia, beraz bai, eta pentsatu behar da. Baita pentsatu behar da, ikusgarritasun hori neuk uste dute, esango duzue. Nola irabaz daitekeen, beste maketazio era batzuk probatuta, EPAB-en geupe bai argitaratzen dugu, baina XML-en bakarrik IJDB-ek maketatzen dau. Klaro, zailagoa da, era horretan idaztea, baina ni neuk uste dut, era horretan maketatzen hasiko bagina, bai aldizkariak eurepe ikusgarriago izan daitezkeela, zeren interneten bilaketa bat egiterakoan, hitzgakoak sartzerakoan, aukera gehiago ditu XML maketatu den horrek, biztaratua izateko beste batek baino, holan ikusten dut. Baina bai, euskarazko aldizkariei dagokienez, pentsatu egingo beharko litzateke, nola ikusgarritasun hori lortu egileak erakartzeko. Bai, egunon. Zoizonak ekitaldia gaitik. Karmelek planteatu duen galdera, da galdera sakonena. Eta aspalditik egindakoa. Aposten az, Karmele, hain zorroz jotea. Nok asmatzen ditu sigiluak? Ze, ez dauka zalantzarik nik ere bai, da bat nator zurekin. Zera euskerazko aldizkariak ere sigilua behar dute. Baina, jo dezagun, nok sortzen dituen. Eta aspalditik, nire ere, saiatu nintzen duela 20 urte, Euskal Herrian sortzen genituen, gaztelena ez, zein euskeraz, nik izazintzatakoa naiz, historiarlokoa, sortzen genituen nintzako sigilua sortzeko sistema bat. Unibazke izan ziteken. Bai. Inok ez du nahi, hortan, garai batetan eusko ikaskuntza. Eusko ikaskuntza, 1982an, CSIC-ekin hitzarmen bat egin gendun, eta gure aldizkari guztiak CSIC-eko lerroan sartu genduen. Eusko ikaskuntzak albo batera utzi ditu aldizkari zientifikoko eskero. Ez, hor, bidea amaitu egin zen, zoitxarrez, 1982ko ekitaldi hortan. Orduan, euskerazkoak zelan, euskarazko arlora noa, zerderazkoa da, zelan zikilua sortu. Bai. Uste dut ez dela hain gatxa, hain zaila, desango dutu zegaitik, zen enpresa pribatua dira zikilua sortzen dutenak. Eta Elsevier edo zelan da Thomson, bi nagusienak. Thomsonera ez gara joango. Elsevierra Amsterdanera joatea, posible da. Posible da. Este baten nago, parlamentean nago, eta azkenean Fezite aipatu duzu. Bai. Zagutzen dut Feziten eskaera oso gogorra da Feziten jokatzea. Gogorra dinozu irizpidetan? Bai. Baina Fezita, Espainiako gobernuak sortzen duen, erakunde ofizial batetik sortzen den irizpide bat. Nik uste dut, da erantzun zuzena esatenaz, Elsevierrekin negoziatu behar da. Punto. Da negoziazioa zelan da? Ondo planteatu zu moduan, Euskal Herriko Unibertsitatea, volumen aldetik, fuertena da, instituzionalena, baina izan beharren holan, Elsevier pribatua da, eta uste dut UEU pribatua da, eta beste elkarte batzuk eta beste batzukin holding bat eginez, holding moduan, sistema bat, eta negoziatu zuzenean Elsevierrekin. Eta Elsevierrek, sartzen badugu gure aldizkariak euskarazkoak Skopuseko eta Zimagoko sisteman lehenengo lerroa. Gero joango gara Nueva Yorkera, eta Nueva Yorken badago beste lobby bat ere bai, eta han beste negoziazio bat zuzenean. Azken batean, enpresa pribatu delako. Dezagun aztun, Txinak sortu du berea, asko handiagoa. Hor ez daukat sarbiderik. Beste bi hauet ezagutzen ditu. Galdera txu bat egin duzu, zigiluak zeinak sortzen dituen sortu ez dakit, baina kudeatu seri eta bildumena anekak, uneren laguntzaz, Unión de Editoriales Universitarias Españolasen laguntzaz, eta beste aldizkariei dagokiena Fesitek. Anekak ematen dituen egiaztagirien
egizteako batzuk hemen Unibaskek ematen ditu, Unibaskekin edo eta zeuk esaten duzun beste batzuekin behar bada zerbait egin daiteke. Orduan, serie eta bildumena anekak ematen du uneren laguntzaz. Eta gero, diapositiba jarri dut, hau barriro berreskuratu dut, datu base horietan, bakarrik aipatzeko tantak da, hau da euskerazko horietatik, tantak da, Zaragozako Unibertsitateak ateratzen duen IDR indize horretan agertzen zaigun euskerazko bakarra eta 4. kuartilean dago. Hau da, besteak ez dira iristen, ez dira sartzen. Beste euskerakoak esan dezagun. Eta bai, baldintzako gorrak dira. Hau da, ditugun aldizkari guztietatik ere badinotzuet 8 bakarrik betetzen dituzte baldintzak, naiz eta prozesua, ebaluazioa eta abar antzekoak izan, baina gauz asko bete behar dira. Adibidez, aldizkariei dagokienean, buruz nabil, baina uste dut ondo, 20 adierazle bete behar dira, lehenengo fasea gainditzeko, eta gero beste 22. Eta, argi eta garbi, 8 bakarrik aurkeztu ditugu, ze badakigu aldez aurretik, gure aldizkari batzuk ez dituztela, 20 horietatik, esan dezagun, 3 laurdenak betetzen. Orduan, alperrik zabiz, hori bai dela matematikoa. Betetzen duzu edo ez duzu. 140 emakumeak dira, hemen idazten dutenak, bai edo ez. 39, 38 da, ez direla. Beraz, bez duzu lortzen genero ikuspegiari dagokion praktika honen zigilua. Adibidez, zeren gure aldizkarietako batek hori belortu du horten. Baina bete behar da, bai ala bai. Eta bai, gogorrak dira. Baina, hain zuzen be, euskarazkoetan, euskarazko aldizkariekin hor jokatzea zinezkoa jaku. Hori holan ikusten dut. Baina, ni proposatzen ari naizena beste bide bada. Elzerriarrekin. Enpresa, jokatzea. Eta nik eskopuzen sartzen manaz, ikusko zu beste guzti horiek ere zelan onartuko nauten. Bueno, azkena, Fernando, eta gogodatu hori, egoezde aldean, aukera izango dugula, bizitatzeko... Bueno, nire asunto da bereziki kezkak, sortu ziren kezka. Lehen da bizi ados nago Karmelik esan duenerakin, ia bakoitza bere aldetik lan egin behar duen edo elkarrekin lan egin behar duen ikusetori horronko importantea da. Eta gero, hasi zarete zigilu ez hitz egiten eta kezka ikaragarria sortu zait. Gu zer egin behar dugu, gu nahi duguna edo zigilu nahi dutena. Zuk egin duzu adierazpen bat esan duzu, zuk argitaratzen duzula matematiko artikulua aldizkaririk oberenean. Eta ez duzula ekaiena argitaratzen, zergatik argitaratu behar duzu ekainan. Zergatik ekaiak gauza horiek egin behar ditu. Zeinek, hau da, oso ondo gongo arrankinean behin inork ez du irakurriko, horrelako gauzak. Beste bide batetik joan behar dugu, kezka bakarrik da. Ekaia esan dut etxekoa delako, geurea delako, eta aitorpena egin dut ere, zintzo. Baina nik uste dut igual, ekaiak ere bai... Neu naizelako lehenengo horrela egiten dudana. Eta neure ikaslei esaten die dana. Ez dut esaten ekaiak maila horretako lanak argitaratu behar dituenik. Baina gure munduan, mundu akademikoan, gaur egun behintzat kurrikuluna lupaz begiratzen zaigun honetan eta eskatzen dizutenean, hori matematikoki, 15 artikulu behar dituzela lehenengo kuartilekoak, behartuta zaude sisteman sartzen. Ni neu behintzat. Ez dakit nik... Eta kanpoan norbait gelditu bada, esan dezala. Esaten dudana da, ez dakidana aldizkari bat izan behar duela kurrikuluna betetzeko. Baizik hori horrelako aldizkari bat sortu zen bereziki zabaltzeko eta jendeak irakurtzeko. Eta ez espezialistak irakurtzeko. Eta horregatik zigiluen asuntoa ondo baino kontuz. Uste dut, Euskal pentsatu behar dugula. Bai, noski, oin, gu argitaletxe garen neurrian, jenteak irakur desan lehenengo eta behin argitaratu egin behar dugu. Eta gu, esan dut hasieran behar gita garbi ez da, guk lanak errezago erakartzen ditugu serie eta bilduma batzuetara, edo aldizkari batzuetara, beste batzuetara baino. Aurten berton, serie baten 5 lan jaso ditugu, eta horietako 2 neuk esan behar esan diet, datorren urterako saturatuta usteo dagoela zuena. Beste batzuei ere bidean behar diogu, globalki pentsatu behar dugu, serieko zuzendariari berari. Naiz eta 5 lan jaso bere serierako. Ja, klaro, horredakar, gure baliabideak, osea, gu pertsonok, bertan gauden 5 lagunek egiten dugu bereziki honetan eskua sartu.
baliabideak serio horretan beste batzuetan baino gehiago sartzea. Orduan, esan dut, ezta? Zergatik sartu behar dugu, gu argitalatxe garen neurrian, sartzen bagara, errezago erakartzen ditugulako egileak geurera. Eta bestela, 303 argitaratu beharrean, behar bada 200 pasa gaitezke edo ez dakiz ematera. Eta noski, zar gaitezke ere beste hausnarketa batean, ea UPVHUko argitalpen zerbitzuak urtero 300ko volumena izan behar duen edo 200, ez da? Baina irakurtzeko argitaratu egin behar da. Argitaratzen ez badugu, guk ez daukagu zeinik. Eta noski, ez dut esan, ekaiak gai horietan sartu behar duenik. Baina ekaiarako edo beste aldizkari batzuetako nekezago lortzen ditugu lanak gure beste aldizkari batzuetarako baino. Bueno, gauza apunte txiki bat, ni ekaiako naiz. Eta orduan bakarrik esateko, hausnarketa oso interesgarria da. Baina ekaian, azken urteetan daukagun lan kopurua ikaragarria da. Hazkunde oso handia izan da, egon den jendearen lan onari esker, eta oso interesgarria da jakitea zergaitik gaur egunen beste jendea dago argitaratzen ekaian, ze ez da baloratzen beste aldizkareten bazala, baina ala ere, egileak erakartzen ari gara. Orduan, ikustu dut beste puntu batzuk hor daude, eztabaidatzeko, ikaratzeko. Sigiluekin zerikusirik ez daukatenak, beste kalitate irizpide batzuekin ez daukatena zerikusirik, datu baseetatik kanpo zaudete, baina hala ere erakartzen dituzue. Ez da ohikoa, hori ere esan nahi dut. Interpelatua sentitzen naiz, tantak aldizkarian pare bat urtez ibilita, trampa txiki badago, eta da, esan dugu ez, egile gurekin argitaratu nahi dute. Batzutan, kalitate zigiloengatik, beste batzutan, ebaluazio prozesuak ustez errazagoak direlako, eta ustez sartuko ditu dalako errazago nire lan arinagoak aldizkari horietan. Orduan batzutan, jasa hori, lanen jazandi hori, bestelako kalitate batekin lotuta dago da. Nik tantaken asko jasotzen dut, asko ustez ez argitaratzeko modukoa. Orduan hor ere, volumenak zer esan nahi duen, eztabaidarako ere ematen du. Bueno, Guezdi aldean jarraituko dugu, horrengo izladien respetuz denbora behar dute, eta hirugarren eda pasako geha.